Eta orain iritsi da momentu bat, non eta Euskal Herria Bilduri bultzada bat eman behar diogu, zabaldu egin behar dugu, handitu egin behar dugu, gure sentsibilitateen baitan, Euskal Herria Bildu osatzen duten lau alderdien sentsibilitateen baitan, ibili daitezkeen pertsona batzuk, baina alderdi eta bilduratu ez direna, edo lehenago Euskal Herria Bildura inguratu ez direna, ituratzeko, erakartzeko eta Euskal Herria Bildu gehiago egiteko. Eta nik uste dut aukera bat hau gaudula, eta nik urratxa eman duen bezala, eta nik bezala beste pasuna batzu, beraien lanbide eta urratxa eman duen bezala, bat hau gaudula gaitasuna, hori egiteko, eta jendek egin dago gure gana ekartzeko, eta gero jende horrek gure proiektuarekin bat egin da, guri bozka emateko, eta indartxua bat izateko. Eta indartxuak zertarako, ba, indartxuak hautezko dira irabazteko, aldi eta gartu, eta herri horren alternatiba izateko.